Kaixo, zemuz geha, ustetan galdurik. Pisket izenburu hau jarreten abit, aspaldi honetan. Eta gaur kontu batzukin nator. Bat da, zenbat histori okerrekin edo ikusten egean osatzen deunez, uste dugun historia hau, gure historia eta inguruko historiena, ez da bat, nabarmena, eta egun hauetan somatu dut, ez da, latinei buruz dakegun pentsakeria, ez? Osea, latine itxi dezala, eta Espaini mailan, eta dana hori da, ez? Eta euskerie, oindela gutxi arte, euskeri izan, esaten zenena, basko iberismo esaten joan hori, ez? Euskeri izan, peninsula osoko hizkuntza zaharra, ez? Ja, eta latine. Eta latinekin da siniste du latin bulgar eta Espainia guztiek, ez dakit, mende gutxiten, danak ikasi zuten latine, eta gero, gaztelera eta portuesa eta katalana hau sortu ziren, eta zer ikusi bere ez da euskerikin, eta horako gautu ez. Eta, zer gauzek gertatzi honetan. Gertatzi hori ikusteko nola, beste histori bat dago hor, beste bat. Eta bat, nabarmena ikusteko hori da, Grezia aldea lehen juntzin, erromatarrak eta hartu zuten Grezi guztile, eta Grezi jene hontzin, denboa pilo bat, eta gaina gero handik etorri zan, kristautasunen guzti hori Biblia kontuek eta hauedanak sortu ziren han, ez? Hemen beste histori bat gertatzen izan garai berdinin, Judean eta Eseniuk eta egontzinin Matzadan da hartut eta ingureut erromatarrakin eta garai berdintzuen hemen egontzin baita ere Kantauriko gerrateak esatean hortan eta baina honi hizkuntzi garen izan ez, han beste jarruntzutenak eta Grezien ez zuten latinez ikisi. Erromatarrak egontzin eta latinek ez zuten eraginik izan grekeran. Eta italitik honea etorri eta hemen danak latinek ikisi. Eta baita ere, urte gutxiten Rumania ingurureño Dazia gara horrea iritsi ziren eta 100 bat urte egon ote ziren, edo pixke gehiago, olako bat egin ezan ingurun, eta danak ikasi zuten latine. Eta gero handiken, Errumania sortu esan. Baleik hori. Grezien egon eta nik eman ditut dato edo kontuek, bakotxek irudikatzeko nola izen litezken bat eta bestie edo, hori, autore famosunetako bat hemengo gerrate, Kantabro gerrak eta nola kusin hauek aurretik gen, erromatarra etorri aurretik gen, Trigoiak eta Karistiarrak eta hori denak jaso zituen erromatarrak garaiko historia gile Estrabon, zete joan hori, bat. Baina Estrabon horrek, beha, uste gaur egun Turkia dan leku mate jaio zala, griegu zala, da griekera zidezula, eta idatzi ere bai. Kristo aurreko mende hortzen erdialde jaiotako zen, eta grekera zidaztezun, erromatarrak garen. Eta erromatarrak urtietan zeudenin, Grezien eta hori ezin du izen. Gero ni filologia aldetiken indazki bideo batzu ikusteko, nola latinetik ezin duten sortu hizkuntze hauek, eta beste autore asko haude horretaz jardun dutenak lana egiten. Ni beti iristen naiz, bakotxe beri botatzeko lekuren batea iristea, baina elkarrekin egon eta sakondu eta aztertzeko gaitasunik oindiken ez dut ikusten handirik. Lehenaldien asko, Euskal Herrian ere, gaudenok, ni uste pixket bat ikisi dela hortan. Eta besti
hori da, ez? Gaur egun hori izatetan da, dao nola aldau eta nola beharko luke izan gure gizartie, dao, ez? Sozialistie, komunistie, hor ideologiekin eta gizarti nola aldatu eta teoriek daude marxista da batiz bat gehiena kapitala nola izangoen duke diru egin ala eta diruek sortu duen okerra, dirue berez ez da okerra, dirukin egiten dan okerra da okerra, diru baliabide bat da besteik ez, gauza danak nahi utzat dila bere egiteko. Baina gu gizakiok apurtu egiten dugu. Hizkuntzikin eusein duen. Eta orduan dago hizkuntzi apurtute eta beruzaute eta hizkuntzi apurtzeko eta egiteko ze berdu. Gezurre horretik gaude guztetan. Ez gezurre da hizkuntzin apurketie. Eta Euskal Komunistak duna da, Biblia eta izaera ideologiko guzti horiek handi sortu dinak, marxismo eta udanak dira filosofieko ikusteko erak edo azterzeko erak eta izateko erak, izateko baino gehiago nola izaneko erak benetako bizi egoki bat izateko eta gizarte osatu bat egiteko ez. Eta horretaz dakeun baliabide handiena, euskeria da jakin behar genuke. Eta hori, idatzitere bada hori izan ez. Eta kantua jarrikoet, bideoan grabaute Baltasar de Txaben idazzilekin eta hainetan lan txiki bat, pixka bat ikusteko erderaz nola egin zuen 1600 inguru hortan ze gertatzen izan adierazteko ez, euskari buruz eta bar. Hori aparte bideo txiki eratakoet eta aurre eratakoet ikusteko nondik jun berdeun ez. Sozialisti izateko, komunisti izateko, gehiago da elkarren ganakotasunen bizitzie. Euskeraz hitzek bazke gortako eta benetan gordetzen dutenak bere esan aile. Sozioek gu izan behar dugu, anai, arrebak, edo aizpak eta zenidi azken baten. Zenidetasun bat. Da bestela, hola bukako dugu, hola gabiltzeta. Ontsa egin duen, kaixo esan egun horre bezala. Ega, zaitu egiten zen da, beste egiten.